Gure erronkaren helburua izan da torno bat sensorizatzea. Lortu duguna da mantentze kudeaketa sistema hobetzea. Nola torno konbentzionalak ez dituen daturik emoten, Aztertu modu bat informazio hori lortzeko. guzti hau kostu baju baten egin dugu Arduinoa erabiliz. Erabilitugun baliabideak izan dira Arduinoa, transformadore bat, impresora 3D, ordenagailuak, telefono mugikorra, da makina, noski. Taldeka izan ditugun erronkez gain, hau izan da gehigarri bat, azkenean IMH 4.0 aplikatzeko. Geneunkan epeg muga ikasturtea zen. Astean behin biltzen ginen ordu bete, eta ordu asko pasa ditugu etxean investigatzen, da informazio gehiena inglesez zegoen. Rolak banatu ditugu, ni jaguarra ibili naiz egiten eta Adrianek softwarea. Eta bukatu dugunean auditoria bat pasatu dugu. Sidenora enpresatik etorri ziren gure mantentze kudeaketa sistema auditatzera. Ikusitakoarekin oso gustora gelditu joan ziren eta gainera ideia batzuk eraman zituzten beraiekin. Erronken bidez ikastea oso erakargarria da, azkenean eginez ikasten dozu, ez da ematen dizutela eta hortxe dago, baizik eta zu saiatu behar zara emaitza hori lortzen. Zure kabuz biazu dana, ez dizu tutore batek ematen paperak irakurri da, ez, esaten dizu, hau enbiazu, da bila interneten bestia, lotro. Orain praktiketan nago eta erronken bitartez lan egiteak lagundu nau autonomoagoa izaten. Bi modutan ikasi dut, eta hasi eta modu normalean, da eta hasi moduan askoz be entretenigarria izan da. Gauzak lasaitasun gehiagorekin egiten ditut. Horrela ikastea gomendatuko nuke.